Zentro penitenziario de Zaballa, Araba, 2018ko azaroaren 14ean. Egoera sinisgaitz hau hasi zenetik bi urte pasa dira jada. Denbora honetan auzia lantzeko bi bide ikusi ahal izan ditugu. Helburu ezkutuak bilatuz gure pertsonak eta itsasuko herria inongo lotsarik gabe kriminalizatu dutenak daude alde batean. Estatuko zutabeetako bat, estatuko segurtasun indarrak alegia, defendatzeko hasieratik gezurra den historia bat asmatu, elikatu eta ontzat eman zuten. Epaiketan hasieratik erabili zuten bertsioa asmakizun bat zela argi islatu zen arren, zigor gogorrak ezarri zizkiguten horrekin gazteria eta herria beldurtuko zutela pentsatu. Gainera, momentu horretara arte jasotako guztia modu batean edo bestean justifikatu behar zutenez, Audientzia Nazionalak denok dakigun modua jokatu zuen. Buntai hau sustatzeko bidean komunikabideek asko lagundu zuten hasieratik gure izen eta irudiak argitaratuz. Guardia Zibilaren bertsioari men eginez, Altsasuaren irudi fantastiko bat asmatuz, jarrera deitoragarria osalatzea besterik ez dugu. Gurekiko elkartasuna eta babesa modu ezberdin askotan adierazi diguzuen kolektibo, talde eta norbanako guztiei eskerronak emanei dizkizuegu. Altsasuko akaske plataforma eta gure gurasuek egindako lanak aparteko aipamen bat behar dutela uste dugu. Lanean 100 kilometro egin dituzte. Auzia ahalik eta gehien zabatzeko eta hainbat eztabaida mahai gainean jartzea lortu dute. Zuek haiei emandako indarra behar beharrezkoa izan da eta oraindik ere bada ere tematik jarraitzeko. Guzti honek indarrez betetzen gaitu, espetxaren egunerokotasunari aurre egiten laguntzen gaituelako. Beraz, bihotz-bihotzez eskerrik asko denoi. Ikusi dugunez, batasunak helburuak lortzea ekartzen du. Oraindik ere etapa gogorra gelditzen zaizkigu, errekurtso ezberdinei aurre egin behar dizkigulako. Zentzu horretan, urteetan ikusi dugun bezala, Espainiar Estatuan ohiko egiak izan dira behin-behineko espetxe galdi luzeak sufritu eta gero, hauek bidegabeak izan direla edo eta epaiketetan gutxieneko bermeak errespetatu ez direla ebazten zituzten estamendu judizial altuenean epaiak. Gure kasuan premiazkoa da egoera lehenbailen ere bere onera bueltatzea eta aske ateratzea. Urte batzuetan arrazoia ematen digutenean beranduegi izango delako. Ontarako auzia ez ahazten saiatu behar gara eta jardunaldi hauen horretan laguntzen dute. Beste aldarrikapenak alboratu gabe borrokatzen jarraitu behar dugu. Etorkizun batean benetako justizia izatea nahi badugu. Orain arteko bidea egiten jarraitu behar dugu. Altsasutik kanpo datozen erasoei denak direla ere arreta jarri gabe. Animo eta aurrera eskerrik asko benetan. Altsasuko bederatziak. Okay.